barrea sortzeko gaitasuna, bai? Zeren ez da gauza erresa, baina lortzen duzunean gauza oso ederra da. Gustatu behar zaizu lana hau, eta benetan sentitu behar dezu eta entregatu behar zera 100%. Eta ere bai, desarrollatu behar da eta landu urte askotako emaitzan lortzen joaten zera benetan autentizidade hori eta reakzio hori publikoan. Gehien bat, umeek bukaeran etortzen direnean eta besarkada bat ematen dizute, musu bat eta esan zeinen ongi pasadudan, kiki, buah! Eta txiki-txikitxoek musuz betetzen dizute aurpegia. Bueno, sensazioa zoragarria da. Haurrak duten gauzarik garrantzitsuena eta bereziena da oso egitazkoak direla beraien. Osea, gustatzen bazaie, gustatzen zaie, eta ez bazaie gustatzen esango dizute aspertzen direla. Nik uste dut dela ume guztiak eta gurasoak eta publiko guztia gauza berdinean momentu horretan parte hartzea. Ez dakit, guztiak gauza berean egotea, denak batera dantzatzen edo denak batera txaloka edo denak oihukatzen, nik uste dut dela hori eta bukatzea eta jendeak lana eskertzea eta batez ere umeen eta gurasoen irrifarreak ikustea da niretzat begiak, umeen begiak ikustea da politena.